Nik hitz bakarrien lanki deskribatzeko aukeratuko neuken hitza izango litzake kalidadea edo profesionaltasuna. Niretzako lanki lanitia izan da sorte handi bat, bai maila personalien eta bai maila profesionalien. Ze bada, lanki bada, errealidadien eragiten dauen, egitasmo bat, Orduen errealidadia beti da, imperfektua, baduko beren mugak, baduko bere inkoherentziak, baina aldi berian, horren gainien lan inalizatia eta hori eraldatzeko lan inalizatia sorte handi bat izan da. Eta gero egisa da hori, lankik igual bere jardunan zati handi bat, ardazten dagoela Arsteko kooperatiba esperientzian bueltan, baina baduka bai lotura handixak bai Euskal Herriko eta bai beste munduko beste txoko batzutako personekin, mugimenduekin, esperientziekin eta hor pixkat hori, zubisak eraiki ahal izatea eta beste egitasmoarekin batera lan itia itzelesko sorti izan da. Nik, azkenien denpora luze baten, denpora tarte luze baten zauzenien proiektu baten bueltan beti dauz, mota guztitako momentuak, dauz, oso momentu politxak, oso momentu zaiak, gogorrak, eta danetarik egon da, baina nik hitz bat jarri biharko nuke, esango nuke izan zela garai intenso bat, Bai maila, konpromiso maila altukoa, bai konpromiso personala, bai konpromiso profesionala, eta bai, asko ikasi eta asko bizitako momentu bat. Nik lehenengo eta behin zorionduko nuke gaur egungo lantaldia, eta bai, onaino heltzia posible indabien persona guztiak. Eta pentsatzen jat, lankin ekarpen importante bat dauela hori, lagundu dauela kooperatibak kooperatibago izaten, Eta, nire aldetik mezu hori izango litzak, jarrai dezala, bai ikerketan bidez, bai aholkularitzan bidez, bai formazioan bidez, hori, eraikitzen, bide berriak zabaltzen, proposatzen, eraldatzen, eta hori, uste dut 21. mendeko kooperatibagintza berpentsatzeko eta berreraikitzeko eragile importante badala, eta hortan ekarpen handia egiten dutzala oro har, ez bakarrik kooperatibei, gizarteari oro har, bai.